Kaixo, Akai. Kaixo, Eugeni, zen dut zaude? Ondo eta zu? Ondo nago, bai, ondo. Zer ilusioa, bilopeko zea hemen. Bai. Eskerrik asko. Ez horregatik, ez da ezer kostatzen. Horako gauzak egitea. Akai eta guztetan gugu. Oida nire izena, bai. Tatuatzailea. Bai, oida. Eta bestea dute musikaria. Ere, bai. Zehazki bateri jolea. Oida, bateria jotzet. Bai. Nolatan tatuatu gea. Ba, bera, hasi egia esan niri beti musika gustatu izan zait pila bat, ez? Ba. Eta, hola txikitan zeuden talde, bueno, niri gustatu zait ere heavy metala eta rocka eta hola, eta orduan, normalian pertsona horiek beti daramate tatuajea, ez? Ba. Eta nik txikitan, bueno, 15 urte nituen eta ezagutu nun talde bat deitzen dela Rostatu. Ez dakit ezagutzen dezun. Bueno, ba, gero ezagutuko zuen. Rostatu da eta horiek denak tatuatu zeuden. Eta orduan beti, ba, nola esaten da, ba, beti te llama la atención, ez? Ikustea eta orduan, ba, hortik gutxi gora hola zin nintzen. Bueno, 20 urtekin nola nire anaiak aurkitu zuen revista baten eta materiala saltzen zuten leku bat eta, bueno, eta area jo nintzen Parisea, makina erostea eta hola zin nintzen. Hola. Nola izan zidan lehenengo pausuak erresa. Tatuaje egiteko? Oso zaila. Orain informazio pila bat dago, baina leheno ez egon informaziorik. Informazio gutxi, horratzak adibidez zetozen denak asketa egin berzien soldatu. Eta orduan ikasi behar izan gendun soldatzea eta gauza, nahiko zaila, bai, benetan. Baina, bueno, gogoakin eta ilusioakin horrea bota gendun. Zenbat dute daga mazkizu tatuaren lan? Nik kalkulatzet 20 bat urte. Gobera, nizitut 20 ia nire agina. Bai, zon, 20 urte. Oso, ondo ze gaztea, ze suerte dakazu, Eta zenbat hau beti gazatzen dut. Bai. Zenbateko da zure tatuadoge prozesuaren ordu gehiena. Zergatik tatuadoge guztiek ez dute denbora berdina. Tatuaje bat egin daiteke 10 minututan eta beste batzuk 12 minututan. Ez que hori ja, depende ze marrazkia dakazun eta ze zailtasuna dakan marrazki horrek, aldezu azkarrago egin edo gehiago tardatu, ez? Normalian, bueno, txikia bada ordu erdi bat, ordu lorren, eta ondia bada, igual hilabeteak. Bai, zetik ezin dezu egin tatuaje bat, adibidez, hanka osoa horrela eta baino mina ematen du. Orduan, 3 orduetik aurrea ja gaizkia botatzen zu, orduan egiten da normalian, igual 5 ordu gehien bat eta urrengo hilean berriro egiten duzu. Utzi barra sendatzen eta gero berriro egin denbora pasata gero. Hau beti galdetzen dute. Bai. Jendea konfiatuta juten zaizu. Bueno, batzuk bai eta beste batzuk ez. Batzuk konfiantza dakate eta uste dizute zure lan egitea eta beste batzuk ideia batzuk dituzte eta nahi dute horrelakoak egin, bueno, depende pertsona, pertsona bakoitza ere ezberdina da, ez, orduan, horrek ere aldatzen du. Bueno, pasako gara musika abenduga. Ondo. Baina kai esaiazu mesede zerenak 25 komifaian. Bale, baina zer izena edo... Orokorrean, bueno, izena. Bai, 25 Coming Fire da lagun batzuen artean egin dugun talde bat. Bueno, ni egia esan guain dela 5 urte hola sartu naiz, beraiek daramate ere 15 urte, o 18 urte. Baina bateri jolea juntzan eta nik sartu nintzen, eta, bueno, zer da, azkenean guri gustatzen zait, niri musika gustatzen zait pila bat, nire
gure forma, batzui gustatzen zaio gimnasioa jutea, eta beste batzuei surfa egiten, eta guri musika gustatzen zaio, orduan... Bai, ez? Nire bana pixka musika munduan. Bai? Instrumentu, zerbait jotzezu, abestezu, ozaitu? Abez. Bai, zondo. Eta guana izan bideoklip. Egiten? Zondo, bai. Ikusti zutzuk gauza pila bat egiten dituzula, bai ez, Esentzia geldirik egon, ez? Nola izan da taldearen repidea? Bueno, egia esan kontzertu gutxi ematen ditugu, zatik gure gitar jolea bizi da Bostonen. Baina hemengo da, baina Bostonen bizi da, eta orduan hiru hilabetero etortzen da, eta orduan etortzen danen aldegu, saiatzen geha kontzertu batzuk egiten, baina egia esan gutxi jotzen dugu. Hola, direktan gutxi jotzen dugu. Baina, bueno, berdin du, gustatzen zaiguna da lokalea jutea pixkat eta ensaiatzea, eta abesti batzuk egitea, ez? Batzutan, abesti egiten dugu. Gitarra hartu pixkat eta saiatzen geha egiten. Ez geha profesionalak, orduan egiten dugu por amor al arte. Horrela. Bakizute, nire gauza bat eta entebatu nahi. Zaidazu, zer dakizun. Ze pasara uraga hontan edo azken hilabete hontan. Ez dezate kolaboratu kanpotako betek. Bai, zu informazio pila dakazu, Bai, egia esan, eta gaina guretzako izan da gauza oso politia, zatik ez dakit ezagutzen duzun Poison Idea taldea. Bai, bueno, eta zuena, ere gero apuntatuko izut papertxo baten eta ingo ez du begiratzen zuzuk internetan, bakizula egiten. Eta orduan, horregatik, gure gitarristak ezagutu zuen Bostonen Jerrya da Poison Ideako abeslea, ez? Eta orduan, bueno, hoi da, Poison Ideako abeslea da. Eta esan zionea altzun gurekin egin kolaborazio bat, abesti bat, ez? Egin zuen abesti bat, eta gustukoa izan zaion berari eta guri ere, eta orduan azkenean egin gendun, diska hori, eban dizuten, oparitu dizuten diska hori, hori da berarekin egin dugun kolaborazioa, ez? Eta gauza hola, eta egin gendun Bonboreneakin behak atera zuten diska, eta horrela juntzau pixka eta horrea juten, eta goen dela 2 hilabete behak etorri izan jira txiki bat egitea hemen, egin gendun Vitoria, gero Badalona, Zaragoza, Andoain eta Arrasaten jo gendun, eta oso gustora, bai. Eta ze nolako izango da taldearen ikuspuntua menukagua segituko dezu. Bai, jarraitzen geha jotzen. Eta aregia ere orain berriro nahi dugu grabatu single bat, 2 abestikin, Altsasuko mutilei laguntza txiki bat saiatzen egiten, eta orduan hori egia dakagu grabatuta bateria eta hogan egia grabatzen gitarrak, eta bera etortzen danen grabatuko dugu ahotsak, eta hola egiten dugu. Egia esan bera grabatzen duan, eta bihaltze egin digu, eta guk hemen egiten dugu dena maztu. Bai, hoi da. Eta oso ondo, egia esan gizona etorri izan eta gizon oso majua, eta bai, primeran berarekin oso gustora. Ingelesa zitzen. Claro, bai, nik ez. Iten dugu keinuak eta ere bakizu mobilakin gaur egun jartzen duzu traduktor de Google eta zaten dugu, eta hola ibilik, baina bueno, azkenean konpondu geha, bai, ondo. Esperientzia oso aberazgarria eta gustora gaina. Guri hori gustatzen dugu egitea, orduan gustora egiten dugu. Diru gutxi, baina berdin du, ez importa. Ondo pasatzen. Bai, oso ondo, primeran, bai. Bateria nire eskapatzeko momentua, bai. Bueno, kontzertuko zera, gombidatuko zera. Noski baietz. Nahi baldin bazetorri, noski baietz. Gaina egia esan orain dator Poison Idea jotze dute
gira, bueno, esan dute beraiek dela gira, azkeneko gira, eta jotzen dute Europan zehar, eta ere Espainia datozte, eta orduan usten dut joko dugula Zaragoza eta Badalona ere beraiekin. Osea, que bueno, gustora, bai. Bueno, okaz, mira, momentua oparitzea. Ez horregatik. Bilaleko diego musuan. Bai, hori da. Bai, Agur. agur. Zuentzako, agur.